Bideo honen helburua martxoaren 17an egitekoa genuen Euskaraldiaren aurkezpena herriko elkarteei egitea da, laburpen bat bidaltzea. Aurrera ba! Euskaraldiaren bigarren edizioa aurtengo azaroaren 20tik abenduaren 4 bitartean gauzatuko da. Eta lema honako hau izango da, gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan. Dakizuen moduan, 2018 urtean bi rol bereizi genituen, ahobizi eta belarri prest. 2020 urtean perfil berri bat egongo da, Arigunea izena duena. Baina Arigunea zer da? Pertsona bat izan daiteke Arigune? Ez. Arigunea da pertsona talde bat, elkarte baten barruan dagoen pertsona talde bat. Arigunea euskaraz lasai aritzeko gunea da. Pertsona talde horretako kide guztiek euskaraz ulertzea beharrezkoa da Arigune izendatu ahal izateko. Baina Eskoriatzan mota askotako taldeak daude. Talde batzuk, txistulariak adibidez, 200 bat lagun ingurukoak dira. Eskoriatza Kirol Elkartea 100 lagunetik gorakoa da. Eta Eskoriatzako banda adibidez 30 lagun ingurukoa da. Kopuru eta egitura desberdineko taldeak zarete zuek guztiok. Guztiok har dezakezue parte Euskaraldian? Bai, baina ez du esan nahi parte hartzean danok parte hartu beharra duzuenik. Eskoriatza Kirol Elkarteak parte hartzea ez du esan 100 lagunek parte hartu behar dutenik. Arigune desberdinak sor daitezke talde baten barruan. Zer egin behar du zuetako talde batek Euskaraldian parte hartzeko? Lehenengo pentsatu egin behar du. Parte hartu nahi dugu, baldintzak betetzen ditugu, 2. Arigunea sortu dezaketen pertsonekin hitz egin behar duzue, azaldu zer egitera goazen. 3. Euren adostasuna lortu. Ados badaude, 4. Izena eman dezakezue. Beraz, orain, taldeok zer da egin behar duzuena. Pentsatu, eta pentsatzeko 3 galdera hauei erantzutea posible da. Badugu gure taldean gutxienez euskeraz ulertzen duen talde txorik, hobetzeko tarterik badugu, hobetu nahi dugu, erantzuna baiezkoa bada, hauek dira kontutan izan beharrekoak. Borondatezkoa da Euskaraldian parte hartzea. Gutxienez, belarri prest izan behar dugu parte hartu ahal izateko. Denboran mugatua izango da ariketa. Azaroaren 20tik abenduaren 4. Ariketa bat izango da hizkuntza ohiturak aldatzeko. Eta parte hartzaileak 16 urtetik gorakoak izan beharko dira. Baina talde moduan parte hartzeko arigunerik ez baduzue, ezin duzue zer egin Euskaraldian, zuen parte hartzea ezezkoa bada, badago zer egina. Pentsatu, neurriko hobekuntzak egin ditzakezuen. Hau da, zuen taldean badaukazuen hobetzeko neurririk. Adibidez, errotuluak badituzue zuen taldean, 6 hizkuntzatan daude. Edo bilerak egiten dituzuenean posible da itzulpengintza zerbitzua erabiltzea. Zuen hobekuntzarako tarteak ezagutu nahi badituzue eta laguntza behar baduzue, udaleko euskara zerbitzuarekin jarri zaitezkete harremanetan. Beraz, Euskaraldiari buruzko galderak, proposamenak edo dena delakoa, hemen daukazue gure emaila idatzi, telefonoz deitu edo WhatsAppa bidali. Halako bideoak bidaltzen jarraituko dugu. Ez baduzu jaso nahi, ezaiguzu, besteik ez, ondo segi.